Σανδία, είδε και σκάτσε, ναι, Σανδία, το έστωσε σου, πού είναι, ρωστέα, βάλε, σκανικά σου, ε. Ε, τα βάλε, βα, μόνο. Σόρτσι, τόρτσι, κυρία, δεν γίνεται, άτσι, χωρέ, βάγουν σιό. Bueno, izbitan, esango nuke lehenik eta behin, bueno, eskerrak eman, elkarteari, ba, proposatu zidanean proiektu hau, ba, nigan konfiantza somatu nuelako, hasiera-hasieratik eta aldortatik, ba, eskerrak eman nahi zizuet. Eta ara bestetik, esango nuke, bueno, lanaren prozesuan, alde batetik izan zen, informazioa jaso, eta gero nire galbaetik pasan nuen. Izan ere ezpain nuen nahi eta ezitzaidan egoke iruditzen informazio zuru bilortan irakurle ikotzea ez da. Ze zuek esan dezuten bezala xe, pos, hau didaktikoa da, eta... Eta, bueno, eta gero ere esango nuke, ba, elkarlanaren filosofia ere hor egon dela, eta beti ere nien noski egon ez ere eurekin hartu emanean, eta pixkate hori hau dela pixkate ondorioa edo fruitua ez da. Eta, bueno, baten bate galdetu dut, ea zer bat ikan zugandila, eta, bueno, nik esango duke, pues, zugandila izuzen ere galtzorian da ondo alzaba da, animali bat, eta ongulen bizi dena, eta oso egokia ikusi noen hasiera-hasieratik zugandila izatea, nolabait ere, historia honen aria edo narratzaria ez da. Eta gero marrazki aldetik, pues, ez dut inolako lehen esan bezala, ez naiz gehiegi jo informazio historikoetan eta monumentuetan, eta izan ere saiatu bai naiz gidoian eta elkarrizketetan ez da. Elkarrizketen bitartez, hain zuzen ere, garatzen bai da komiki bat ez da. Hortan jarri dut batez ere indar handina, eta gero bukaera beti ere hori ere asko kostatu zait, ez da hasierako gertaera tragiko eta lazgarri hortatik abiatuta, pixka nolabait ere bukaera esango nuke alaiagoa edo koloretsuagoa edo ez. Pixkatu hori izan da erronka, eta hori da nire lan, eta gero zuen izango dezue, azken izan noski eta irakurlek ez. Izan ere, umengan pentsatu baitet, dudira. Eurek baitira gure etorkizuna. Eta ez dakit presterik esan behar dut zuen, edo galdetu, edo digainontzean uste dut... Bai, migaldera bat, zein dira protagonistak? Protagonistak, bueno... Nik uste dut, anitza dela ez da, protagonista desberdina hau dela, batetik gane... umeak, aurrak, eta gero zugandila ere bai noski, zugandila. Zugandila, gure izkuntzen zaharra bezala xe, pues, txikia da, baina eguzkia estimatzen du ez da, egin uste dut. Gaurko, neguko eguzki hau, ba, estimatzen du ez da, epela eta berotasuna, eta, bueno, ba, komiki beha hau, ba, nik uste dela ere alako eguzki izpitxo bat ez da. Izan ere, komiki gintza, euskarazko komiki gintza nehu hoz batean baitago. Baina, zuek aldera egin duzuek egin duzuek. Bukatzen gozako dut, zer egin nahi dugun komiki aldekin. Komikia haun nahi dugu eta hazi eratik eren azmorrekin ateratzeko zehati benuen borundatea. Ikastetxe guztietara datu nahi ditugu, Donostiako ikastetxe guztietara gaztetxo jakin dezaten. Horrein dela berrean urte zer bertatu zen benen Donostian, nolako zarrazkia izan zen eta zer bertatu zen. Eta modu lehen esan dugun bezala pedagogiko batean eta kontatzen da. Komikia ditu eta mairu horri alde eta errexara irakurtzeko, baina ez da pentsatu behar. Naiz eta azkeran, gukezan, bederatzi urte dituztenetik horako entzat izango dela, edo zein helduentzako ere egokia da, politia da, eta gustora irakurrita ikusiko du. Eta nahi dugu, esan da bezala, ikastetxe guztietara edatu. Eta horretik gugu ere ikastetxe guztietara.
horrek ez du esan nahi, hor dugatuko garenik, jakina. Agura, asmoa ere bada eta hor, hemen zerrenda da balu guia da. Ba, oso guztietan jarriko dugu, salmenta, gune bat, aprobetxatuz dauden kioskoak eta liburu dendak, eta liburu dendak, eta kiosko horietan jarriko dugu salgai. Hemen zerrenda bat badago, eta zerrenda bat mugura handitzen. Eta, bueno, edonork eros dezake, deskuratu dezake komiki hau. Baita Durangoko azoka ere egongo da, eta Durangoko azokotan bi estandetan egongo da. Bat, Nafarroako estandean eta bestea Euskal Herriaren euskarazko estandean, ba, bueno, gure gandi gurtil dauden jendea delako. Aldi berean, izan behar dugu, lehenari bat dugu zerre, baina, udalari ezkerrak eman behar dizki dugula, ba, hau posible egin duelako, udalak, bai, bere dirulaguntzaren bidez, eta dirulaguntzari ezker, ba, posible izan da, argitaratzea. Naiz eta horrek ez dituen, kubritzen, ba, estaltzen, ba, egon diren, azte guztia, baina, horretik jarri dugun salgai, jarri dugun bezera. Eta, hortik aparte, esango dudana, da, blogean, Donostia Sultanek dauka bloga, Donostia Sultan, 1813, 2013, eta blog horretan ere jarriko dugu. Horain arte, egin ditugun ekintzak eta jardunak agertzen diren bezera, hau ere salgai jarriko dugu, eta hortik ere, blog horren bidez eskuratu liteke komikia. Eta azkenik aipatu nahi dugu, ba, Donostian, 2013, 2013, efemeride honetan eta urte honetan, azken bi urte hauetan eta tercero urte honetan, euskeraz ez dela gauza askorik argitaratu, eta argitaratu diren artean, ba, guk argitaratu ditugun, lehen aipatu dudan liburuzka dago, gero berri papera dago, gero zenbait liburu dago, gutxi, bat, mendan bat, ba, Iñaki Gaia argitaratu duena, gero beste bat dago Aitziber Etxeberriak, Otamaika Kainoneta, gero beste aldizkari moduan Kainoneta elkarteak argitaratu zuen, elebiduna zen aldizkari bat, eta hortik aurrera egia zen beste ekitaldi mordo bat eta liburu mordo bat ez dira euskeraz argitaratu izan. Beraz, komikiak hor egiten du beste aportazio bat baita ere, euskararen normalizazioaren inguruan. Eta aipatu baita ere, Naparralde atera zuena, DVD bat. Eta, bueno, guk orain esan dugun bezala, ibilbide hori emango diogu komiki hori. Eta saiatuko gara, atera ditugun 2000 alde horiek, ba, banatzen lehen Donostian, eta ojala beste argitalpen bat posible den. Eta, bueno, hori da nire partetik. Eta orain zuek, eta atera. Bueno, nik ere, deitu nahi duke. Iatu nahi dut, bueno, neno eskarrak eman dizkiot elkartare, ikinak konfiantza gartatek, eta ero bide batez, baliatu nahi dut aukera, hain zuzen ere komikiak daukan potentziala adarrikatzeko, ez? Nedi oso errikoia da, xumea da, eta nik uste dut umentzat, zein helduentzako aldela komikia egin, eta aurrera itziak, horreindik ere, goma daudela, tamalez, baina jarrituko dugu pixkat hori gainditzen, hori ere azpimarratu nahi nuke ez. Eta ere lotzen bai da komikia umearekin eta ados nago, baina helduentzako ere aldela hori egin, eta nik uste dut hortik gogar dut gara ere. Gaina gaur inoak ez duela, irakurtzen da, hau honekin bentzat ezin esango dut totxoa dena. Ido zutela bide eta gara ezkerrean, Iñaki Martiarena eta era ezaguna bada Matxin izenarekin. Eta ari naiz, Jesus Arrizabalaga eta jortzen ingo dut Donostia Sultan elkartearen izenean. Esan behar dut, Donostia Sultan elkartea, Donostia Sultan 1813, 2013 elkarteak egitasmo dexente egin dituela jadanik efemeride honen inguruan, eta horri artean dauzkago liburu. Ukadiak, liburuzka hau, hortuta, gero antzerkiak, bi urtetan zehar egin ditu, iaz, aurtengoa, oso maila handikoa, gero berri papera zera genuen, horra hor daukazue bai horretan, gero plazagarearen izenarekin ere hor galitza, izen hori da eskuratzeko aleginean,
Bloka jarrita daukagu, eta blokean agertzen dira bai antzerkia, bai orain esan dudan hau, Plaza Berriaren inguruko testuak, eta bat, eta egin ditugun hitzaldiak ere bai, eta mainguruak ere bai, eta bat dauzkatuet, zuek ikusi nahi bai duzuek. Eta azkenengoa urte horretan nahi genuen atera, eta lortu dugu, ba, Martinek egin duen komitia da. Urte amaitu baino lehen nahi genuen. Batez ere, hau da gaztetxo iberida, modu oso pedagogiko batean, eta irudimen zua da gainera, oso irudimen zua da, eta berak orain txasaldu bat ikusten den, bera da gilea eta berak egin du bai gidoia, eta baita irudiak ere berak egin ditu, eta berak kontatuko digu guztia, bai? Eta, bueno, nik gero jarraituko dut, beste bi gauza esango ditut, eta orain batzin, zuri uste dizut. Horatika, Donostian, erorri duna. Bizitzaren legea da, eta kun joango bera, horrak edituko dira, eta berak Donostiako gertakizun latzaiek nolabait ere berak jasotziko ideal da. Dena dela ere, esan nahi horregatik, persona zire ere gustatuko zizkaio tekela, horako eikui bat, eikuia kontatzia. Matxin berak hartu zu proiektua, matxin bera Donostiarra da, dena Donostian egina da, Donostiko aurretzat. Bera, persona nagusientzat de baita. Gracias.